Hasiko naizea aurkezpenarekin. Gaur egingo duguna da aurkeztu zuei iruka programaren nondik norakoak, bai? Erabaki dezazuen, bueno, ba, zuentzako programa erakargarria izan daiteken edo onuragarria izan daiteken edo ez. Lehenengo nik aurkezpen txiki bat prestatu du eta 15 bat transparentzia ditut eta gero zabalduko ditugu mikroak edozein galdera erantzungo ditugu, bai? Iruga programaren muina zertarako, bai? Da iruka programa eta zergaitik sortu zen. Ba, sortu izan da Euskal Autonomia Erkidegoko kirol erakundetan kudeaketa hobetzen laguntzeko, bai? Badago diseinatuta 3 urteko programa bat moduan eta iruka programak dauka bere oinarrian kudeaketa aurreratuaren eredua. Hemen ikusten duzuen irudi hau, alde batek daukagu iruka programaren logoa, irukako elkar lotuta puzle baten piezak izango zirelakoan, ba, horrek adierazten duelako ba, elkarrekin egiten dugula lan, hobekuntzaren gurpilaren ideia ere badauka atzean, eta irukak direla kirola kudeak eta kalitatea, bai? Eta aldamenean dagoen irudia da kudeak eta aurreratuaren ereduaren simboloa, bai? Hori ikusten duzuen moduan, 6 elementu ditu bere barnean, eta edozein erakundetan, ez bakar kirol erakundea, edozein sektoreko erakundetan, edozein erakundek landu beharko dituen elementuak dira, bai? Estrategia, bezeroak, pertsonak, gizartea, berrikuntza eta emaitzak, bai? Orduan, iruka programaren oinarrian kudeak eta aurreratuaren eredua dago. Eta eredu hau, ehundaka eta ehundaka euskal entitatek erabiltzen dute, eta, bueno, EAE-tik ere erabiltzen hasia da jada, haien kudeaketaren oinarri moduan. Guk diseinatu dugu iruka programa, kirol erakundeetan, bai? Haien kudeak eta hobetzeko asmoarekin. Iruka programan erakundeetara hurbiltzen ditugu kudeak eta tresna ezberdinak, esan komentatu ditugu 6 elementu horiek aintzat hartuta, eta oso praktikoa da iruka programa. Ez da bakarrik joatea prestakuntza batetara jakiteko nola egin plan estrategiko bat, kudeak eta pan bat, nola komunikatu bezeroekin, edo nola Juan Bargaren zaintzen gure erakundeko pertsonak, baizik eta jartzen direla martxan tresna horiek. Azaldu egiten dira, baina gero bakoitza bere erakundean txertatu behar ditu eta ezarri behar ditu, bai? Eta orduan egiten den lana, programan zehar, bueno, ba, zuzenean aplikatzen da erakundean bertan. Iruka programan, hemen agertzen den moduan, kudeaketaz ikasiko dugu, bai? Edozein erakundearen kudeaketaz, baina iruka programan bereziki kirol erakundeen kudeaketaz. Eta ez doaz, bakarrik, bai? Edozein kirol entitateren zako dago diseinatuta programa. Aurten, programaren 17. edizioa da, bai? Eta pasatu dira, bai, Kirol Federazioak, klubak, ikastetxeak eta jen guraso elkarteak, ba, gaur hemen deituak zareten entitateak, udal kirol entitateak, enpresa pribatuak ere, kirolarekin erlazioa duten enpresa pribatuak, eta edozein motatako kirol entitate. Eta zergaitikoaz guztiak batera? Bueno, sektore berekoak gara, eta guztiek helburu berdina daukagulako. Bai, helburu berdina daukagu eta jarraitzen dugu guztiek dala, gure kirol entitatearen kudeak eta hobetzea. Programa, iruka programa, irurteren buruan jorratzen da. Bai, baditugu banatuta lehenengo, bigarren eta hirugarren urtean, tailer ezberdinak, sakontasun ezberdinarekin joaten dira lantzen gai ezberdinak, eta denbora guztian, atzetak, eso aste bakarrik, eta denbora guztian atzeti ditugu alde batetik, administrazioaren babesa, eguneko egunean diruz lagundutako programa bat da, ez dauka kirolentitatetzeko inolako kosturik, gero, nabarduratzo bat honen inguruan, kontatuko dizuet gero. Gero, badago hemen atzean ere Euskaliten espedientzia, Euskalit, bueno, bairuka programan, esan dizuedan moduan 17 urtez lanean aritu gara,
baina baditugu beste sektoreentzako hainbat eta hainbat programa kudeaketa hobetzeko programak ere, bai? Eta, bueno, esan beharra daukagu, ba, iruka programaren tailerren lidergoa eramaten duten profesionalak, bueno, ba, esperientzia kontrastatua dutela, ezagutzen dute urte nahiko txo dara matzateia iruka programan lan egiten gurekin, eta, bueno, ezagutzen nahikoa dekote bebai sektoreak dituen ba, erronka eta arazoen inguruan. Beraz, oso lagungarria da parte hartzailentzako, ba, profesional hauen laguntza ere. Bideo txiki bat ekarri dizuet. Orain arte programan parte hartu izan duten entitate batzuken testigantzak jasotzen dituen. Bai, ez dugu guztia ikusiko, baina bai, bueno, ba, minutu batzuk, ez dakit ikusi duzuen, baina uste dut interesgarria suertatu daitekela. Eman segundu bat, ze zaudete entzuten ez ebez, ez da? Konf, ai, ama, ez blokeatu zaita. Eman segundu bat, Blokeatu zaigala, gora intzalertan, nire ordena gailua. Zendiko patitzea? Ba, zaiatuko naz, lehenengo utziko diot partekatzeari eta berriro partekatuko dute. Eman segundu bat, mesedez, zuzeneko kontua. A ber, partekatuko dut, baina... Soinuarekin. Ordenagailuaren soinuarekin. Ba, ez dituzten daukagulako audioa gelakoa. Partekatu zuk, saiatu mesedez, Natalia zu partekatzen. Mhm. Bideo alduzu hartu Euskaliten webunetik be bai, eh? Probatuta nuen, baina karo, ez gela honetan eta zuzenean partekatzen gela, gelaren soinuarekin eta erasotxo bat suertatu zaigu. Estela ere bai. Bueno, vale, ia lortzen dugun. El programa 3K tiene como objetivo ayudar a las entidades deportivas de la Comunidad Autónoma del País Vasco a gestionar mejor, basándose en un modelo de gestión avanzada. Nosotros como federación empezamos gracias o de la mano de la Diputación, que fue la que nos dio ese pequeño empujón que necesitábamos. Teníamos inquietudes, queríamos mejorar, pero no sabíamos cómo. Egunerokotasunean informazio asko jasotzezu eta daskazu usteak gauzak ondo itean izela. Baina objetibizatzea eta benetan erabakiak hartzea helburuetara iristeko adierazle eta ezaugarrietan oinarrituta, ba hori ekarri digu irukak. Oso erraza egin zitzaigun batez ere Euskaliten lanagatik, ze haiek diseinatutako bidea jarraitu genuen. Kanpo kontrastea egin genuen, gero kanpo evaluazioa hartu genuen ere eta brontzezko saria lortu genuen. Iruka nos ha permitido trabajar mejor controlando un poco la planificación, controlando los indicadores y conociendo la satisfacción de nuestros asociados, que son las federaciones deportivas de Bizkaia. Fuimos las tres diputaciones forales, el Gobierno Vasco y la Fundación Euskaldi las que nos pusimos en marcha intentando hacer un programa, organizar un programa de gestión que se adaptara a las necesidades que tenían en las entidades deportivas de nuestra comunidad. Ba, bueno, herramienta batzun bidez, ez, ba, lortzen duzu agian egiten zen hori, ba, probetxu garriagoa izatea edo modu antolatuago batean izatea, eta, bueno, azkenean, erabiligarritasun gehiago ematen diozu, ez, eta probetxu mundu gehiago ateratzen diozu, eta beste gauza asko ezagutzen ezen itzunak, ba, ezagutu eta erabiltzen azkentzea. Lo valoramos en junta directiva y vimos que era una posibilidad para aquellos trabajos que ya veníamos haciendo de una forma habitual, en el día a día, de estructurarlos de una forma más lógica. Bueno, la participación en el programa IRUKA te ayuda a ir avanzando en la implantación de sistemas de calidad en la gestión,
y al final te ayuda a mejorar la gestión y en definitiva a mejorar los resultados que obtienes, ¿no? Que es de lo que se trata. Iruka programan edozein kirol erakundek parte hartu dezake beti ere hobetu nahi baldin badu. Honek eskatzen duen denbora inbertsioa handia da, baina gero behin praktikan jartzesunean benetan hobekuntza bat segituan nabaritzea. Kudeaketa plan honetan parte hartuta laguntza asko jaso dugu, ba azkenean horren beste tailer izan da, ba erakundearen alor ezberdinetan formakuntza jasotzen duzu eta beste erakundeekin kontaktuan jarrita ba adibideak ikusten dituzu, ideiak hartzen dituzu zure erakunderako eta azkenean oso lagungarria da. Profesores de todos los cursos, es verdad que siempre han estado muy dispuestos a todas las dudas que pudiéramos tener y bueno, siempre hemos tenido un apoyo constante a lo largo de todos los cursos. Incluso a posterior también te ofrecen su ayuda para cualquier consulta que puedas tener. Animaría a otras organizaciones, sean del tamaño que sean, a participar en el programa Iruka porque considero que es un beneficio para toda la organización a la hora de implantar una cultura de medición, de planificación y de mejora continua. Prestutasuna handia jaso dugu, ba pertsona guztien eskutik, erreminta asko jaso ditugu eta bueno, erabiligarriak izan dira, ez? Nik uste dut azkenean gakoa hori dela, ez? Erabiltzen dezula. Beste erakundeak animatuko nituzke proiektuan hasteko, ze hasieratik bukaeraraino oso ondo lagunduta joaten garelago eta pausuak oso ondo definituak daudelako. Que cualquier entidad, sea del tamaño que sea, le va a venir bien pues que desde fuera te vengan gente especializada como Euskalit y te ayuden a hacer una reflexión interna de tu entidad y darte esas herramientas para que te van a servir para la mejora de la gestión. Beste erakundeekin harremanetan jartzea ikusten duzu beraien nola funtzionatzen duten, horrek nolabait ere pista ematen dizu zuri jakiteko nola egin ditzakezu lanak edo ez, edo o bide honetik zoazen edo pizkat okertu zean, orduan beti positibo hartzen dut parte hartzea. Yo destacaría como lo más positivo en nuestra participación en el programa Iruka el que nos ha permitido reflexionar sobre quién somos, qué hacemos y a dónde vamos. Naturalmente que tiene un trabajo, naturalmente que no es fácil, pero el mejorar cada día hace que tú mismo te sientas mejor. Lortu behar dela lantalde bat, osea, berdindu zer erakundek, osea, erakunde edo zeinek egin dezake, baina beti ere atzetik lantalde bat baldin badauka apoio bezala. Ikastora aurrera eramateko. Zailtasun nagusia da, eskaini behar diozula azkenean denbora bat askotan ez duzuna, baina nun baitetik atera behar duzuna, ez? Baina azkenean etekina jasotzeko da, orduan esfortzurik gabe ez dago etekini. Orain entzuten didazue? Bale. Atera bari izan dut, bestela ez genuen lortzen zuek entzutea bideoa. Parkatu, aurrera jarraituko dugu aurkezpenarekin. Bueno, ikusi duzuen moduan, azkeneko urteetan parte hartu izan duten zenbait erakunderen testigantzak jasotzen dituen bideoa da. Azkeneko, gaur ikusiko dugun azkeneko transparentzian ikus link bat pasatuko dutzuet nahi baduzue guztia lasaitasunez ikusteko. A ber, joango gara geratu garen tokian. Bale. Nola funtzionatzen du programak berak? Bale? Esan dizuedan moduan, programa hiru urteren buruan jorratzen da. Egia da, aukera dagoela hiru urte baino gutxiagotan programa burutzen ere. Bai, horretarako ditugu definituta lehenengo urtea gainditzeko kakotzen artean beharrezkoa diren minimoak zeintzuk diren, bigarren urtean gainditzekoak zenbatekoak eta hirugarren urtean gainditzeko zenbatekoak. Urtero dekoago entitaren den bat zuzenean bigarren urtera pasatzen dana eta zer behar duen kirol entitate batek zuzenean hirugarren programaren bigarren urtera pasatzeko? Ba, aurretiaz izatea definituta. Plan estrategiko bat eta urteko plangintza, bai, urteko kudeaketan plan bat. Kirol entitate batek bi hoiek baldin baditu, zuzenean bigarren mailara pasatzen da. Eta zer egiten du bigarren mailako derrigorrezko eta hautazko tailerrak eta bueno, guk lehenengo urtean
entitate guztiek egiten duten online ikastaro bat, jakiteko kudeaketa aurreratuaren eredua ezagutzeko aputzu bat eta jakiteko zeintzuk diren gako nagusiak, eta baita lehenengo hausnarketa bat bultzatzeko erakundean jakiteko, bueno, ba, elementu desberdinetat noraino kudeatzen dugun erakundea. Bai? Orduan, printzipioz hiru urteko programa bat da, baina hiru urte baino gutxiagotan ere egin daitekeena. Nola funtzionatzen du programak? Bueno, badaude urtero hiru lau tailer desberdin lantzen dira, gai ezberdinetakoak, batzuk dira, esaten duguna, derrigorrezkoak, urte bakoitzean derrigorrezko tailerretzat jotzen ditugunak, eta beste batzuk hautazkoak, eta hautazkoak hautazkoen artean minimo bat egin daiteke edo bi. Bai, bigarren urtean eta hirugarren urtean. Eta zer egiten da tailer horietan? Bueno, ba funtza teorikoa ematen zaizue, noski baietz, baina gero, martzan jartzen dira ja ariketa bidez tresna ezberdinak, bai? Ba, bagaude lantzen plan estrategikoa, basa bakarrik esan nola izan behar den plan estrategiko bat. Ez, azten gara jalanean eta definitzen dugu gure erakundearen misioa, ikuskera, balioak, asmoa, zeintzuk diren, definituko ditugu zeintzuk diren erakundearen lerro estrategikoak. Barne hausnarketa bat bultzatuko dugu erakundean, gauza horiek definitu daitezen, bai? Eta berdin tailer guztietarako, bai? Zuzenean, martxan jartzen dira, guk erakundei, gomendatzen dizkiogun tresna ezberdinak. Gehien bat online egiten diren tailerrak dira, bai? Bera garaian oso presentziala zen iruka programa, baina pandemiatik ona gehien bat online egiten dira, bi orduko goizeko saioetan. Baina lehenengo urtean bai daukagu presentziala den tailer bat, bai? Egiten da eta gainera ziurtatzen dugu lurralde bakoitzean bat ateratzen dela. Normalean kiroletzeetan egiten da, eta bos saio izaten dira, bai? Bos saio presentzial, goiz guztikoak, bale? Jakin dezazuen. Orduan, lehenen urtean, badago, hiru tailer dira, lehenengoa, bakoitza bere kabuz, bere abiodurarekin online egiten duena, gero, hau, derrigorrezko adala presentziala dana, plan estrategikoa garatzen joateko, eta hirugarren tailer bat dago lehenengo urtean, eta hori ja, eta hortik aurrera ja beti, online dena, bai? Goizeko bi orduko saioak dituenak. Gero, bigarren urtean badaude ere bai beste hiru tailer eta hirugarren urtean beste hiru tailer, kasu horietan guztietan esan dudan moduan ja online dira, goizez bi ordu, bai? Eta, bueno, ba, normalean izaten dira, hautazko tailerretan bai astean behin edo izaten da saioa, baina derrigorrezkoetan maiztasuna gehiago da, ba 15 egunean behin edo izaten dira. Badaude tailer batzuk astero daukaten saioak, hori ja iruka programaren eskuliburuan jasotzen dira zehatz mehatz datak zeintzuk diren. Orduan esan bezala, hiru urteren buruan lantzen dira hiru tailer. Hauek hemen behan daudenak dira hautazko tailerrak, bai, egiten direla bigarren eta hirugarren urtean bitartean, eta printzipioz hemen bukatzen da iruka programa, behin tailer guztiak osatuta, erakundeari esleitzen zaio iruka programan parte hartu izanaren diploma, bai? Baina horren atzean eta iruka programak badaukalako sartuta erroan esan dizuedan moduan kudeak eta aurreratuaren eredua, badago aukera, hirugarren urtean, behin iruka programaren tailer guztiak bukatuta, Euskaliteri kanpo kontraste bat eskatzeko eta horrek albidetuko du erakundea kudeak eta aurreratuari diploma lortzen. Bai? Horretarako, eta hemen da iruka programak izan dezakeen kostu bakarra, Euskaliten lagun egin beharko litzateke kirolentitatea. Bai? Ze, kanpo kontraste zerbitzua bakarrik eskaintzen diogu Euskaliten lagun diren entitateei. Zer da kudeak eta aurreratuari diploma hau? Ba, hau da, Eusko Jaurlaritzak esleitzen dituen kudeak eta aurreratuak diren erakundei esleitzen dizkien aitortza eskemaren, piramidearen oinarrian legokeen aitortza, bai? Kudeak eta aurreratuari diploma. Hemen jartzen duen moduan, kanpo kontraste bat egiten da erakundean, ziurtatzeko
kudeaketan minimo batzuk ematen direla eta bermatzen direla erakunde horretan. Eta orduan, ez leitzen zaio kudeaketa aurreratuari diploma, hiru urteko balioa daukana, bai? Hortik haratago, entzun duzue bideoan ere, badaudela beste erakunde batzuk, kanpo ebaluaziora aurkezten direnak ere. Bueno, ba hor ja daude brontzesko, zilarrezko eta urrezko A sariak lortzen dituzten erakundeak, bai? Baditugu orain arte bost kirol entitate brontzeskoa saria lortu izan dutenak, bai? Eta, bueno, ba, aurten agian besteren bat ere aurkezten da kanpo ebaluaziora eta lortzen dugu baitare, bai? Tailer bakoitzak bere ziurtagirua dauka. Erakunde batetako pertsona batek tailer bat egiten duenean, ba, esleitzen zaio, ba, pertsona honek, tailer hau jorra, ez dakin izan bat orduko, tailer hau bukatu eta gainditu du, bai? Baina iruka programa egiten duten entitateentzako ere, beste ziurtagiri bat esleitzen dugu orain dela hiruzpalau urte, bai? Kudeak eta aurreratuaren inguruko ezagutza ziurtatzen duen diploma, bai? Horretarako, iruka programaren tailer guztiak eginda izan behar ditu pertsona horrek. Baldintza betetzen bada, ba, iruka programa egin duen pertsonari, ez leitzen diogu ziurtagiri hau, eta, bueno, ba, kasu batzuetan, ba, horrelako bueno, ziurtagiri moduan, oza, prestakuntza ziurtagiri moduan erabili izan duzue. Bai? Azken gauza bat. Iruka programak esan dizuet hiru urteren buruan jorratzen den programa dela. Baina, behin iruka programaren hiru urteak bukatzen direnean, ez ditugu hor usten kirol entitateak eta ez dugu haiekin harreman gehiago izaten. Ez, bai? Guk ex iruka moduan izendatzen ditugun kirol entitate asko eta asko ditugu egun iruka programat bukatu izan dutenak, eta haiei, ba hemen izendatzen diren beste zerbitzu hauek ere eskaintzen dizkiogu programatik, bai? Kanpo kontrasteak egito aukera, renovazioak, aholkularitzaren laguntza, ba, bost orduko laguntza, ba, martxan jartzeko, azkeneko ikutu batzuk emateko eta ahalbidetzeko entitate horrek kudeak eta aurreratuen diploma lortu ahal izatea. Gero baita ere, baia ziklo, ba, hobekuntza ziklo batzuk dituzten erakundentzako hobekuntza proiektuak diruz lagunduta eskaintzen dizkiegu bere egunean iruka programan partarse hartu izan duten erakundei. Eta baita, bueno, ba, gai konkretu batzuen inguruko pirula moduko goinar batzuk, ba, gai konkretu batzuk lantzeko, bai? Hemen dituzue QR batzuk, ez dakit zuzenean telefonoarekin jasoa aldituzuen, bestela ere orain kopiatuko ditut txatean, eta horrela klikatu alizango dituzue. Eman segundutxu bat, eta orain ze kopiatzen ditut, norbaitek QR-a ezin irakurri albadu. Txata. Lehenengo link honetan, iruka programaren inguruko informazio gehiago topatuko duzue, bai, Euskaliten horria da, bertan dago, bai, entzun dugun bideoa, eta baita, iruka, aurtengo iruka programaren eskuliburua jasota, bai, linka. Bertan, ikusiko dituzue, ze tailer lantzen diren urte bakoitzean, zenbateko iraupena daukan bakoitzak, eta baita edukiak, tailer bakoitzean lantzen diren edukiak ere, ze gaurko saioan igenuen laburra izatea, eta bestela luzatuko ginateken gehiago. Bai, orduan, hor dituzue bi linkak. Eta beste linka da, zuzenean, nahi izango bazenute parte hartu aurten iruka programan kirol entitate moduan, ba, hor sakatu esteka horretan, eta zuzenean, eman alduzue izena, iruka programan eskatuko zaizue erakundearen izena, zuen kontakturako harremanetarako telefono eta posta elektronikoa,
eta behin izena ematen duzuenean, zuekin harremanetan jarriko gara, urrengo pausuak zeintzu diren esateko. Zergaitia? Ba, bueno, bedez izena ematea bukatu izan zen urtarriako 31, baina oraindik epea zabalik daukagu. Otsailaren 20, 21 eta 22an bedez hasten da lehenengo urteko entzako iruka programa, hor hasiko dugu aurkezten saio batekin ja lehenengo tailerrean izan emateko aukera. Eta, bueno, ba, guztiak horretara gonbidatzen zaituztegu, izan dezako zuen, edo zein zalantza deitzeko. Hemen daukazue nire lankide Natalia eta nire harremanetarako telefono eta posta elektronikoa, edo zein galdera baduzue galdetzeko. Orain zabalduko dugu, galderetarako tartea, norbaitek zerbait orain zuzenean galdetu nahi badigu, ba zabaltzeko mikroa eta galdetzeko. Baditugu jakin dezazuen aurten iruka programarekin hasteko lau udal kirolentitate Gipuzkoan eta beste lau Bizkaian, jadanik izen eman dutenak parte hartzeko aurten, baina bueno, lekua egon badago oraindik gehiago izen emateko. Así que esan bezala, nik utziko diot partekatzeari, eta galderarik badaukazue, ba hemen gaituzue bai Natalia eta bai ni, edozein galderari erantzuteko zuen parte hartzeari dagokionez. Bueno, kontatu dizueguna izan da, ba udal kirolean pentsatuta. Baina, bueno, badakigu gero zuek ere zuen udaletan badaukazuela erlazioa beste kirol entitate batzuekin eta haiei ere gonbitea luzatu alzaie arazo gabe. Bai? Zaki, norbaitek zalantzaren bat dauka, zerbait argitzekorik, programan parte hartu dezake erakundeko pertsona bakar batek, edo iruk, bale? Talde bat osatu dezakezue eta maksimo ere iru pertsonak partu hartu dezakete. Gertatu daiteke ere tailer batzuk pertsona batek egitea eta beste tailer batzuk beste pertsona batek. Adibidez, pertsonen kudeaketan gaitua den erakundeko pertsona, joaten da pertsonen kudeaketaren tailerra egitera. Plan estrategikoarekin erlazioa daukan pertsona, plan estrategikokoa egitea. Bezeroekin erlazio gehiago daukana, bezeroen tailerra egitera, bai? Aukera hori ere egon badago. Gu bai gomendatzen dugu, egotea beti hor pertsona bat, behintzat guztiaren horrela ezagutza globala izango duena, baina, bueno, erakunde batzuetan, hori ezinezkoa da, eta, bueno, bakoitzak egin dezake, bale, tailer bakoitza, horren eskumena daukan pertsonak egin dezake, bai? Dedikazioari dagokionez. Ez da bakarrik tailerretara joatea, eta hori hasiera-hasieratik esan nahi dizuegu, bai? Tailerrak esan dizuedan moduan, lau eta sei saio bitartean, bueno, badaude batzuk ere, gehiago direnak, zortzi eta bederatzikoak hirugarren mailan ere egon badaude. Guk estimatzen dugu berrogei orduko dedikazioa behar duela irukaren urte bakoitza egiteak. Ez direlako bakarrik saioak, bai? Gero lana dago. Saio bakoitzaren ostean egin beharrak izango dituzue eta horiek erakundeetan burutu behar dituzue. Eta horretarako denbora behar da. Ez da harin egiten den gauza bat, gainera tailer batzuetan hausnarketa prozesua bultzatu behar da erakundean, gauza ganoraz eta ondo egiteko, bai? Irurtetan gauza asko pasatzen dira, badakigu. Askotan zuen motatako erakundeik beldur diozue horri. Osea, claro, aurten hemen dago, baina ez dakit datorren urtean hemen egongo nazen, hori zuen lanpostuetan oso ohikoa da, bai? Bueno, bainita animatzen zaituzte parte hartzera, bai? Ezagutza, egia da, utziko duzuela orain zaudeten udalean, baina beste udal batetara pasatzen bazarete ezagutza beste udalera eramango duzue. Horren adibideak ere baditugu. Bai, erakunde baten izenean parte hartu izan duen pertsona batek iruka programan aldatu da, beste udalerri batetara joan, eta bueno, baliagarriak izan zaizkio tresnak erabili izan ditu gero beste udal horretan. Beraz, gure gomendioa hemendik animatzera, beldurra ematen du irurteko programa dela esaten dugulako, baina guk animatzen zaituztegu parte hartzea. Ba, ditugun balorazioak onak izan direlako, bai? Baina ez dugu engainatzen inor, entzun dituzue bebai baita ere bideoan agertzen diren testigantzak. Denbora behar du, galtzen ditugu erakundeak ere bai,
urtea aurrera joan ala, jendea ezin dio eskaini behar duen denbora, eta bueno, usten du, hori ere gertatu daiteke, bai? Aurrera olatz, deko zula eskua zabali, zabaldu mikroa. Vale, eta aldrebez gertatzen bada, orain teknikari bat badaukagu, eta emetik hilabete batzuetara beste teknikari barri bat tortzen bada, bere postu hartu aldau. Bai, gertatu alzaiona da, bageratzea hor utzune bat, osea, ondo landu bada etzean, eta teknikari horrek bakarrik ez badu landu, bagian zu jarraitzen badu zu hor zinegotzi moduan, edo alkaten moduan, edo dana delako moduan, eta horrelako bat doganean bestea etorri kontatzen badio landu dana, primeran egongo litzateko. Osea, bat badago orain eta gero beste bat etorriko bada, beste horren izen, beste horrek egin dezaketa iarra. Gu saiatuko gara aldugun neurrian, behar duen babesa ematen, bai? Kontatzen diguzu ebitu, teknikari hau joan da, hau etorri da, aputxu bat galduta dago, bueno, saiatuko gara bera laguntzen, eta jarrai dezala aurrekoak egindako lana egiten. Horrelako kasuak ere esan ditugu, eh? Igual ez urtean zehar, baina bai urte batean teknikari batek bukatu izan urte bat, eta urrengo urtean beste teknikari bat egon, eta zer egiten dugu. Bueno, urrengo urtean matrikulatzen da, baina igual interesagaitik egin ditu lehen aurreko urteko tailerren bat egin du be bai. Egin ditu bigarren urteari zegokionak, baina lehenengo urteko baten bat ere egin izan du interesagaitik. Eske honetan galduta nago egin dezaket hau ere? Noski baietz, bai? Iruka programatik beti alden neurrian pues laguntza hori eskaintzen dugu. Beste galderarik? Vale. Bueno, linka ordeko zue. Lortu badugu WhatsApp honekin baten bat gehiago animatzea, ongi etorriak izango zarete dana. Oraindik ere galderaren bat suertatzen bazaizue, hori izan dituzue deko zue webgunean ere, Euskalitan webgunean Natalia eta nire telefonoa, ez baduzue aukerarik izan deitzeko, jarri gurekin harremanetan. Edo aldundietako teknikariekin ere bai, osea arazorik ez, haiek ezagutza osoa urtean 5 aldiz edo batzen gara haiekin eta Irukaren programaren ezagutza haiek ere badaukate eta edo zer galdera badaukate eta ezin badizuete haiek zuzenean erantzun guri bideratzen digute eta erantzungo dizuegu, bale? Orduan animatu zaitezte eta ia ikusten zaituztedan pantailaren bestaldean, ez presentzialean Irukaren lehenengo urteko lehenengo saio presentzial horretan, bai edo Natalia edo ni bertan egongo garela. Bai, jakin dezazuen, hasiko bazarete. Azteko online batzarrak izango dira, esan dizuan moduan, otzailako gehiago geita bat eta geita bi, animatuko bazarete, kontatuko dugu, apur bat, gaur kontatu dugunaren apur bat gehiago bakarrik kontatuko da, zik apuntatzen bazarete eta online batzar horretara azkenean ez baduzu etorri nahi, arazorik ez, bale? Ze kontatuko dugu gutxi gora bera gaur kontatu duguna. Apur bat gehiago ere kontatzen da, baina bueno, nahi duzuen moduan batzar laburra izaten dira ere. Ordutik aurrera, apuntatu diren erakunde guztei ilustatzen diegu mezu bat, lehenengo online tailerrean izena emateko. Hori normalean hilabeteko epea daukazue burutzeko, bakarrik burutzen da, badaude hor bideo batzuk, test batzuk eta galdera batzuk, joaten da horiek lantzen, hori da kudeak eta aurreratuaren ereduarekin lehenengo kontaktua izateko, eta bultzatzen dugu erakundea hausnark eta autoebalazio bat egitera. Bai, tresnaren bitartez, tresnak aldetzen dizue, hau daukazu hau egiten duzue, eta zuek puntuatzen duzue zure burua, eta indaurkundeak eta zero betuak bilatzen dituzue. Normalean, bagauzasko ez daude egin dagoen urtean, eta urtetik urtera, ikusiko duzue nola erakundeak aurrera pauzuak ematun dituen kudeaketan. Bai, hori izango da hasiera. Lehenengo tailer presentziala, aste santutik gertu, bai, aurreko astean uste du dela, bai, dela plan estrategikoaren tailerra, hori lurralde bakoitzeko kiroletzean egiten da, eta 5 saio presentzial dira, goiz osokoak, bai, datak eskuliburuan, bai, daukazuela Euskalitan web horrian, ordeko zue Iruka programaren eskuliburuan, eta hori izango dituzue lurralde bakoitzeko data zehatzak, jakiteko saio presentzial horiek noiz diren. Eta hirugarren tailerra lehenengo urtekoa egiten dana, da, udatik bueltan, bai, irailean. Eta hori ja online, gaur moduan, online, goizeko bi orduko saioetan.
Hori da, irukaren lehenengo urtea, dedikazioari dagokionez. Lehenengoa, hilabete bateko zuen, bakoitza bere kabuz nahi duen erritmoan egiteko, hilabete bateko epean, gero hasten da, lehenengo urteko potenteena dena, dena plan estrategikoa, erakundearen plan estrategikoa definitzen hastea, bai, lerro estrategikoak, hori egiten da, aste santutik hasita, aste santua baino lehenagotik hasita eta ekainera arte, bai, hor daude saio presentzialak, eta hirugarren tailerra ja udatik bueltan, irailean, online saioetan. Bale? Bale, ba ordeko zu, oso, eskerrik asko, hor dituzue gure telefonak, edo zein galdera badeko zue, ba gurekin harremanetan jartzeko, eskerrik asko bagorko dei honetara bertaratu zareten guztioi, eta bueno, esan duan, moduan, ia aurpegi horiek berriro ikusten ditugun. Bale? Mila esker guztioi. Agur, ongizan. Agur. Agur. Ditugu grabaketa.